Bueno, bideo honen helburua izango da proiektu honetan 3. atal hau, zeinetan ja aurretik egin ditugun perito praktikak atala, alde batetik ikusi dugu zelan, hasi ginen korrika egiten 15 metro eta hartu genituen denbora ezberdinak eta grafikoak egin genituen. Horretaz aparte baita ere, bota ditugu josteiuzko kotxeak eta ikusi dugu zelan egiten diren, abiadura ezberdinekin, angelu ezberdinekin, eta baita ere egin dugu 3. atala, zeinetan kotxei jarri diegun masa ezberdina eta ikusi dugu nolako eragina daukan masak kotxeak hartzen duen abiaduran eta kotxea gelditzeko behar duen bai distantzia eta bai denbora. Vale. Orain ja hori guztia bukatuta, agertzen zaigu gure lehenengo kasu praktikoa. Sánchez Tauliren kontra. Eta joan bagara ikusten gutxinaka, pausuz pausu, zer diren egin barreko gauzak, segero zuek egin barko dituzue beste bi kasu ezberdin. Beraz, hau izango da adibidezkoa. Aurretik esatea, ez dago modu on bat egiteko. Argi dago badaudela modu txarrak. Baina modu ona ez dago argi zein den. Ze modu ezberdinetan orientatu dezakezue lana eta baita ere emaitza ezberdinekin lortu dezakezue emaitza bikainak, bale? Beraz, ez pentsatu orain azalduko dana dela modu ona, baizik eta ni galdera gainera ez dut guztiz egingo, baizik eta joango naiz galderak botatzen eta bezlan ingo genuken. Bale, lehenik eta behin, fitxa poliziala ondo irakurri. Bale, joango gara azpimarratzen zeintzu diren egin barreko gauzak, bale? Lehenik eta behin, fitxa poliziala ondo irakurri. Bale. Beraz, fitxa poliziala izan barko genuke. Hemen begiratu barko dugu ea zerbait arraro dagoen eta zoen den guren hasierako inpresioa. Vale. Gero egingo ditugu, joan gora ikusten gauza guztiak. 2. atala. Istripuan gertatutakoa erreproduzitzen saiatu beharko gara. Bai rampa, kotxeak eta pisuak erabiliz. Argi dago ni atal hau orain ez duala egingo. Hau azkenean, aurreko ataletan egin ditugun ariketak kotxeekin zeinetan adibide bat jarriko dizuet. Zeinetan jartzen genuen rampa bat, hemen botatzen genuen kotxea, eta ikusten genuen zelan egiten den, hau bezalako mekanismo batekin lortu behar dugu emango diguten istripua berriz ere egiten, hori da erreproduzitzea, bale? Berriz ere egiten. Eta gainera, grabatu barko dugu, azkenean lortu nahi duguna da, angelu ezberdinekin, depende zenolako angelu ematen digun honi, lortuko dugu abiadura ezberdin izatea, ezta? Eta horrekin jolastu behar dugu, baita ere orientazioekin, eta horreko gauza guztiekin, saiatu barko gara, gero ikusten ea gure istripua lortu dugun edo ez. Hemen esaten du hori azkenean. Abiadura, masa eta balastatze baldintzak aldatuz, baldintzak izango ziren, hemen jartzen dugun gainezala nolakoa den arabera, bale? Bale, saiatu frogatzen pertsona ezberdinen testigantzak benetakoak diren. Bale, testigantza hauek agertuko dira, azkenean da frogatzea testigantzak. Testigantzak agertuko dira fitxa polizialean, bale? Gero ikusiko duzen den gure fitxa poliziala. Ondoren, erabaki azalpen guztietatik zein den egiazkotzat hartzen duguna, bale? Hildo beretik, azalpen guztietatik egiazkotzat hartzen duzuena. Hau da, testigantza guztietatik zein da gurentzat benetazkoa dena. Eta istripuan gertatutakoa bideoan grabatu, bale? Hau bezalako mekanismoak erabiliz, grabatu beharko genuke bideo. Dudak baldin baituzu, irakasleari galdetu. Eta baita ere vektoriak erabiliz geziak. Gauzatxo bat, nola bideoa ziurrenik grabatuko zuen iPadarekin, bai? iPadarekin grabatuko dugu, eta gero erabiliko dugu iMovie, esatea iMovien ezinezkoa daukagula geziak eta jartzea. Baina guk, ateratzen baldin badiogu argazkia, adidez, bikotxe hauei, ateratzen baldin badiogu argazkia, eta geziak idazten baldin baditugu, azkean hori hemen eskaten digutena da, vektoriak erabiliz geziak, margostea, horrelako irudi bat egiten baldin badugu, gero hau sartu dezakegu iMovieren barruan. Bale, beraz, egin dezakezue argazkiak, geziak jarri argazkiren gainean nahi duzuen aplikazioarekin, eta gero ja argazkia hauek iMovieren barruan sartu, bale? Bueno, hau esan da, adirazi abiaduraren modulua, norabide, eta hori geziekin adiraziko dugu. Ondore, analisi periziala bete. Ikusiko dugu zer den analisi periziala. Izango dira egiten diren galdera batzuk, grafiko batzuk beti behar direla. Eta hemen jartzen dugute laguntza bezala, erabili ezakegula talken laborategi virtuala. Hemen daukazue jarrita zein den esteka. Nik egingo ditut baita ere adibide batzuk, eta azkenean da ikusteko zelan erabili daiteken eta zer atera daiteken hortik. Bale, hemen esaten dizutena da hori. Kasu hau guztion artean egingo dugula, azkenean ni bideo honetan egingo dut eta baita ere klasean dudak baldin badituzue argituko ditugu, baina ondoren emango zaizkizue beste bi kasu zeinek zuek egin barko dituzuen, bale? Beraz hau izango zen adibidea.
Vale, fitxa poliziala ikusten dugunean, zer da ikusten duguna? Bueno, alde batetik lehenengo testigantza, vale? Tipo haserre aurpegi duen tipo honek ja zer esaten duen, ondoren beste neska batek edo emakume batek bere bigarren testigantza, eta ondoren hirugarren testigantza. Hauek da ditugun datuak. Horretaz aparte baita ere ematen diguten kotxeen ezaugarriak, bai, kotxe urdina. Azpimarratu dugu, kotxe urdina daukan pisua, bale? Eta hori izango da, kotxearen pisua eta baita ere gorriaren pisua, eta azkenik emango digute, istripuaren argazkia nola baitekoa, bai? Hemen ikusten dugu zelan daukagun kotxe urdin bat, hemen kotxe gorri bat, hauek dira istripuan ageritu direnak, hemen ikusten ditugu balastatze markak, bai? Bueno, eta orduan saiatu behar gara, hauek esandakoarekin gehi informazionekin ulertzea zein den istripua. Horatzen dizuet, aurrekoan eskaten txigutela zen zerbait erraroa ikusten dugun, lehenengo gauza zerbait erraroa ikusten dugun, eta ondoren baita ere zein den gure hasierako inpresioa, bale? Beitu. Kotxe urdineko gidaria, bale? Hau izango da, gure kotxe urdina, eta hau izango da, gure kotxe gorria. Eta hau da, oinez doan testigua, bale? Hemetik nonbaiten oinez doan pertsona bat. Esaten digute, berak esaten du, bera mugikorra begiratzen zebilen, bale? Bera mugikorra esaten du tipa mugikorra begiratzen zebilela. Errepidea sartu zen, begiratu gabe, eta furgonetaren albo batean kolpatu zidan. Nik hemetik zaitut garrantzitsua, albo batean eman ziola kolpea, bale? Baita esaten du, errepidea sartu zen. Ulertzen baldin badugu, hau dela gure errepidea, ulertuko dugu, kotxe gorria nonbaitetik sartu zela. Nik suposatuko dut, hau ikusiz irudia, nire hasierako inpresio izango da, kotxea hemetik datorrela. Zergaitik, hasteko hemetik ezin da sartu, zeda kontrako noranzkoa, ez diot beste zentzuri ikusten nondik sartu daiteken kotxea. Beraz, esango dut, kotxea, hasiera batean, hemetik egongo zela, jarriko dut beste kolor batekin, esango dut, hasiera batean kotxea hemen zegoela, esata sartu dela. Horiek dira nire hasierako inpresioak. Eta hori gauza guztiak Juan Barzarete jartzen eta azaltzen zergaitik esan duzuen hori. Jarraitzen dugu. Esaten du, ni baino azkarragoa zioan. Suposatuko dugu hau guztiok esango dutela. Eta beste baino azkarrago doala. Ze normalean jendea, ez digute horren erraz jarriko. Hau gorriz jarriko dut zergaitik. Ze informazio hori ez dut oso egiazkotzat hartuko, zergaitik beti esango dutelako hori. Beraz, niretzat ez da oso informazio ziurgarria. Kontrola galdu nuen eta farolaren kontra egin nuen talka. Farola hemen ikusten dugu, kotxe urdina, beraz, suposatzen baldin badugu, kotxe gorria hasiera batean hemen zegoela, suposatu dugu, kotxe urdina hasiera batean, hemetik egongo zela, ezta? Eta kotxe urdina horrela egingo duela, kotxe gorria horrela, eta talka, hemetik izan behar du, hemen ikusten ditugu zeintzu diren apurtutako gauzen aztarnak, talka hemetik geratu da, hemen gainera ikusten dugu balastatze markak, hemen lehenengo gauza susmagarria, ez da, tipoak esaten du. Errepidea sartu zen begiratu gabe eta furgonetaren albo batean kolpatu zidan. Antza, hemen balastatze markak ikusten baldin baditugu, honek esan nahi du, hemetik ja dakiela talka egingo duela, ez da horregatik ari da balastatzen, beraz, honek ja ikusi du kotxe gorriaren intentzioak, ez da sartzeko intentzioak, beraz, honek bazekien zerbait. Jarraituko dugu testigantzekin. Hemen jartzen du, errepidera sartzekoan nintzen, ez etorren kotxerik eta derrepentean balastatze handi bat sentitu nuen eta talka oso gogor bat. Talka oso gogor bat. Bazpare, azpimarratuko dugu. Ez dakit nondik atera zen, baina ni baino azkarrago mugitzen da. Karo, esan dizuena, beti izango du bata besteak baino azkarrago joango zela, ni baino azkarrago mugitzen zen. Hori gorriz jartzen dugu, guretzat informazio fidagarriena ez delako. Tipak esaten du sartzen dela eta ez duela inondik ikusten eta errepende kolpea. Sartzerakoan begiratuko zuen eskerrera, begiratu barrutu eskerrera, eta ez du kotxea ikusi. Horrek esan nahi du, ez baldin badu ikusi eta sartzen baldin bada, kotxea oso urrun egon dela. Eta kotxea oso urrun baldin badago ona heltzeko, abiadura ikaragarriarekin egon beharko du kotxea. Azkenean, hau da tipak esaten duena. Beraz, saiatu da dela sartzen, kotxea oso urrun egon da sekulako abiadura daukala eta ikaragarrizko talka jasan dutela. Eta imaginatu, azkenean, honek daukan norabidea ziurrenik izan da, talka egin eta gero ona etorri da, eta aldiz kotxe gorria, talka egin izan eta gero, horrelako zerbait egingo zuen, ezta? Hau, badakigu horrela dela ziur, ez, baina azkenean da, guk zergaitik esaten dugun hori, zertan oinarritzen garen, hori da proiektuaren helburua, abiadura kontuak azaltzea eta horrako kontuak, Eta azkenik, hirugarren testigantza. Ez nuen istripua ikusi, baina bi kotxeak
kotxeak hemen oso txartu idatzita, izarekin ez behar da, ikusi nituen istripua baino lehen, bale, horik emango digu informazioa istripua baino lehen, ez istripuaren momentuan, istripua baino lehen. Eta esaten du, furgoneta urdina kotxe gorria baina askarrago mugitzen da. Furgoneta gorria, zergatik jarriko dut informazio hau berdez. A ber, tipoa dago kalean, beri berdin zaio zeinek daukan arrazoia. Beraz, esaten baldin badu hau, ni egiazkotzat hartuko du, zergaitik, inpartziala delako, honi berdin zaio zeinek daukan arrazoia. Beraz, furgoneta urdina, kotxe gorria baina askarrago. Ja badakigu, ja azteko, zerbait arraroa, honek esaten duela, gure ustez, edo behintzen nire ustez, ez dela egia. Eta honek aldiz esaten duena, hemen jarriko diot txek bat, esaten duena egiazkoa dela, eta aldiz honi isa bat, bale? Zergaitik, uste dugulako, honek egia esango duela. Ez dakit beranduago balastatuko zuen, edo ez dakit zeinek balastatu zuen aurretik, edo zein ez. Horretaz aparte, badakigu tara, ez ematen digu kotxearen pisua edo masa hobeto esan da, eta badakigu kotxe urdina izango dela bestea baino iaia bikoitza, Ze bitu 1600 eta 1600. Hau geroago erabiliko du. Bueno, lehenago puntua zen fitxa poliziala ondo irakurtzea, zerbait arrara dagoen ja komentatu dugu, hasierako inpresioak baitare. Gero, atal hau ez dut bideoan egingo, baina da saiatzea erreproduzitzen eta frogatzen testigantzak benetazkoak edo gezurrezkoak diren horrelako mekanismoak eginez, baita ere bideoa sortzea eta egiaziak agertzea, bale? Eta analisi periziala bete. Honetan sartuko gara orain, analisi perizialean. Txostenan ikusi dezakezuenez, agertzen da alde batetik ikerkuntza prozesua, beste alde batetik daukazu bi grafika hauek, hau da, T-1 denean, honek esan nahi du, istripua gertatu aurretik nolakoa izango den grafika, eta hau da, istripua gertatzen denunean nolakoa izango den grafika honekin. Ondo da. Hemen jartzen du ikerkuntza prozesua, jartzen du, hemen eman dizkizuegu itzigako batzuk zeintzuk erabili ditzakezuen pikatzeko nola ez dakiz gertatu den, gu frogatu dugu, edo gure emaitzak diotenez, hortaz erabaki dugu. Hemen egin behar duzuena da, pizkat, horreko bideoan edo beste bideoan, hasierako bidearen hasieran esandakoa Joan Basarete argudiatzen gauza guztiak zergaitik gertatzen diren, behin egiten dituzuenean zuen mekanismoak, horrelako mekanismoak kotxeekin, abiadurekin, goitik ikusita, imaginatu horrelako taulero bezalako batean, zuek askatzen duzuela kotxe bat honelako abiadurekin, lortzen duzue beste rampa batekin horrelako bat, talka egiten dute, bukatzen dute ez daki zein lekutan, zuek ikusten duzu hori benetazkoa den edo ez, orduan errepikatzen duzue prozesua, baina orain oneri erabakitzen duzue angerua aldatzea eta beraz abiadura txikiagoarekin joatea, bukatzerakoan ikusten duzue bukarako egoera itxura gehiago daukala gu daukagun informazioarekin. Orduan, hori da Joan Basaretena. Hemen jartzen duenean, hemen frogatu dugu azkenean da, zuek egin ditzazkezuen esperimentuak hauek dira. Gure zuen emaitzak hauek izango, ez dira, esperimentu bitartez lortzen ditugunak. Eta hortik aurrera, ondoriak atera barko dituzue. Igual ezinezkoa zaizue lortzea irudian agertzen den berdina, baina bai, kapazak izan Basaretez berdintzeko egiten duzuena, ea horren itxura gehiago edo gutxiago daukan. Igual lortzen duzuen kotxeak bukatzea beste irudian agertzen diren bezala, baina kotxeak bata bestearen elkarren kontra botatzen baldin mozue. Zuek badakizue hori ez dela gertatu, edo behintzat guk egin dugun planteamenduan hau ez da gertatu, beraz, hasierako baldintza hauek ezin ditugu erabili hau lortzeko. Hori da azkenean hau hemen azaldu barko duzuena da. Hemen egindako, eta baldin mozue, irudien bitartez lagundu azaltzeko, hemen irudia jartzen duzue, zelan botatzen dituzuen kotxeak. Eta hemen azaldu, irudionetan ikusi izak egunez, gure maitza diotenez, etorrelako gauzak. Ez duzen nahi zati honetan guztia sartu behar denik, ez da inola ere, baina izatez hemen liatu balzarete nahi bezain beste. Zenbatetan nota gehiago, zenbatetan lan hobea egin nahi izan, hemen sartu dituzue gauza asko. Behin hori izan da. Hemen daukagu grafika bat T-1 denean, eta hemen T berdin Z denean. Hori nik aurretik egin ditut eta honelakoak lortu alditugu. Hemen ikusten ditugu, bale? Hau saiatu naiz errepia irudian daukagun antzekoa egiten, bai? Hemen azkenean gauzak ondo egin nahi baldin badituzu detaileak oso garrantzitsuak dira. Zebra bidean on dagoen, estopa dagoen edo ez, geziak zesaten duten, geziak ikusita jakin alduzuek kotxea zein joan duan edo zeinetan joan daitekeen. Detaile bat, hau T berdin minus bat. Hau esan nahi du
hemen oraindik ez direla elkartu. Igual ez litzateke ideia txarra jartzea zein den kotxe bakoitzaren abiaduraren modula, horrelako zerbait, eta hemen jarriko genuke horrelako zerbait. Zenbat eta abiadura handiago, orduan eta gezi luzeagoa, hori zen daiteke aukera bat. Baita ere esatea, hemen, talka eta gero, hemen jarri dut balastatze markak, bai edo astarnak, hemen ikusten dugu ja kotxea geldirik dagoela, hemen baita ere kotxea geldirik dagoela, esatea izatez, T berdin 0 denean igual jarri barko genuke justo talka gertatzen den momentuan, eta hau izango zen ja T berdin bat denean, ez da, osea, jartzea, talkaren aurretik, talka gertatzen denean, eta talkaren ondoren. Igual, erdiko hau izango zen bukarako grafikoa, eta hemen erdian beste grafiko bat sartu barko zenukete. Hori zuek ikusi, zenbat eta lan hobea, osea, nahi baldin mozu grafiko gehiago egin, orduan eta lan hobea lortuko duzue. Vale. Baina azkenean da hori irudi hauek, eta irudi hauetan oinarritu gaitezke gero bai hemen izandakoak lortzeko, edo azkenean hauek izango dira guk erabiltzen ditugun irudiak gauzak gero asaltzeko edo asaltzeko adibidez. T berdin 0 grafikan ikusi dezakegunez, balastatze markak adierazten dute, gure kotxea talka egin aurretik eskerrera zegoela ja biratzen, beraz, abiaduraren modula eskerrera markatu behar dugu, edo horrelako gauzak. Ikusten dugun eskotxe urdina farolaren kontra talka egin du. Talka aurrez aurrekoa izan da, edo laterala, nahi duzuen bezala. Horatzen duzu baldin bauzue, aurretik esan digute talka hemen laterala dela, horregatik jarri dut horrela. Bai, hemen kotxe honek talka egingo diolako furgoneta urdinari modu lateral batean, bale? Hau izango zen egin barrekoa fitxa perizialean atal honetan. Esan bezala horretaz aparte hemen lehenoko kotxearen ST grafikoa, espazio eta denbora grafikoa, aurreko ataletan ikusi ditugun grafikoak, eta honen baita ere bigarren kotxearena. Eta gero azkenik, hemen ondori bezalako batzuk, zinetan argudiatu behar dugun, baita ere gure ziurtasun maila emon beharko dugun. Bale, basiko gara, fitxa perizial. Beste atal honetan daukagu kotxearen ST grafikoa eta kotxearen ST grafikoa, bi kotxeena. Beraz, jarriko dugu zeintzu diren gure ardatzak. Bueno, eraiki ditugu bi grafikoak, ezta? ST grafikoa eta ST. Distantzia metrotan lortzen dugu, denbora segundutan, guztiz, egin dut asko pentsatu gabe, segundua jarri dut -2 segundutik, jakiteko justo 0 segundu izango da talka gertatzen denean, bai, metroa jarri ditut nola nahi, beraz, igual zuek pentsate baldin bauzue zein abiadura lortu nahi duzuen, hau hobeto jarri barko zenituzke, hobeto jarri barko zenituzkete jakiteko igual lorteko abiadura nahi duzuena, bale, hori kontuan izan da, hauek aldatu daitezkela, bale? Orduan, nik zelan egin gudan, bueno, esango dut, nire ustez, -2 segunduan kotxea egongo dela S0 distantzian. Hori zen hartzen dugu, azkenean nik horrelako errepidea ez da, gutxi gorbera, hau bezalako irudi daukagu, hasieran kotxe urdina guk pentsatu dugu hemen egon dela, eta baita ere esan dugu hemen egon dela. Bueno, igual pizkat aurretik, pizkat berago, ez da? Baina hartzen dugu T-2 denean berago egongo dela, igual hementxe, esaten dugu kotxe urdina, eta kotxe gorria esango dugu, momentuz hemen dagoela, ez da? Hemen abiadura daukate bakoitza, bai? Eta nik onartuko dut 2 segundu hauetan kotxeak egingo dituela 3 metro. Beraz, 2 segundu hauetan 3 metro egiten baldin baditu, orain lotu behar ditut, bai? Jarriko dut horrelako erregela bat, eta lotzen ditut 2 puntuak, bai? Momentuz abiadura konstante dauka, ez dagoenelako azelerazio edo desazeleraziorik, bale. Eta horrela jartzen dut. Bale. Berdinen gut gorriarekin, gorria baita ere onartuko dut, -2 segunduan dagoela 0. Begiratzen baldin bauzue, eta niaren esaten da, kotxe gorriaren txat 0 puntua dela hau, eta kotxe urdinaren txat 0 puntua dela hori. Ni baldin bauzue esan 0 puntua dela hori, eta kontuan hartu, eta ikusi zilean gurutatzen diren, ederto, bai? Zuek egin dezakezue pizkat, nahi duzen bezala, igual, hartzea talka puntua 0 bezala, eta orduan hasten dela urrunago, baina justo 0 garren unean guztiak egon behar direla hor, ederto, zuek erabaki, nola nahi duzen egin, baina egiterakoan azaldu zergaitik egin duzen horrela. Hori da garrantzitsuena. Bale, hau bezala esango dugu. Hemen hasten dela, 0 garren honetan, eta argi dagoena da, hau baldin bazeukan abiadura gehiago, hau baino, 2 segundu hauetan honek ezin dituela 3 metro egin. Esango dugu 2 metro egiten dituela bakarrik. Bai, abiadura txikiago. Ari gara esaten, batek baldin badauzka 3 metro segunduko, besteak izango dituela 2. Batek baldin badauzka 6, besteak izango duela 4. Horrelako zerbait, horrelako erlazioari garen sortzen. Gero igual, elaborategi virtuala gero ikusiko dugun erabiltzerakoan, edo zuen
Adibideak egiterakoan ikusten baldin mozue, abiaduren arteko ratioa edo relazioa dela 3 biren kontra edo 5 lauren kontra, nahi duzuen bezala, hori grafikoan irudikatu behar duzue. Bestela, zuen konklusioak ez dira, edo ondoriak ez dira konsistenteak izango, zarete leku batean gauza bat esaten eta bestean beste gauza. Bueno, momentuz, egingo duena da, bi puntu hauek lotuko ditut. Eta hau da momentuz daukaguna. Orain zer da urrengo zatian. Urrengo zatian, ja talka gertatu da, eta talka gertatzerakoan, hasiera batean abiadura hau, badakigu dela igidura zuzen uniformea, badakigu abiadura konstantenean horrelako zuzenak agertzen direla, aurreko ataletan lan dugulako, eta orain nola talka egon den egongo da desazelerazio bat, ezta? Eta desazelerazioetan, ondo imalien betuzu aurreko ataletan, ikusiko duzue, jarrikot. Aurreko ataletan, horrelako grafikoetan, esan bezala, horrelako grafikoetan, izan dezakegu abiadura konstantenan horrelako ezberdinak, malda ezberdinekin horrek esan nahi du abiadura ezberdinak ditugula, baina azelerazioa sartzen denean, adibidez, zenbat eta abiadura handiagoa, hau da, azelerazioa positiboa denean, itxura honetako grafikoak lortu alditugu. Eta aldiz, abiadura gero eta txikiagoa denean, hau da, azelerazioa negatiboa denean, hau bezalako grafikoak lortu alditugu. Aurretik txostenean egindako hauetan, hauek izango ziren ezak hau korrika egiten, hau hanka bakar baten gainean saltoka, eta hau oin egiten duzuenean. Horietan abiadura konstante izango zen. Eta aldiz hau izango zen, bamo que no bamo ariketa, eta hau jamekan zau zergaitik, geroz eta astirago joaten zaretelako. Gure kasuan, kotxeak talka egin eta gero, kotxeaz badakigu hau hemen bukatuko dela bat, eta beste bukatuko dela hemen, ezta? Horra heldu bitartean talka eta gero, hau da, talka eta gero horra heldu bitartean, abiadura gero eta txikago izango da, zergaitik, azkenik geldirik geratu behar direlako, ezta? Adibidez, guk esango duguna, izango da, gure kotxea behar dituela, ez dakit, esan bat jarriko dugu, 4 segundu heltzeko 5. distantzia honetara. Barduan jartzen dugu. 4 segundu behar dituela 5. distantzia honetara, puntua hor jartzen dugu. Eta bestean esango duguna, izango da, zenbat demora geratzeko, esango dugu bakarrik 3 zergaitik. Gure ustetan, nola honek distantzia handiago, ez da, talka puntutik distantzia handiago egingo duen, hori fijo, jarriko dugu denbora gutxiago behar duela geratzeko. Norbaitek esan dezake, gainera, zenbat eta masa handiagoa, orduan eta balastatzeko aukera txikiagoa izango da, beraz, distantzia handiago eta gainera masa handiago, onertuko dugu, hau denbora askoz gutxiago baten egingo duela, adibidez, 2 segundutan egingo duela. Eta gainera esango dugu, helduko dela, distantzia laburrago batera. Esango genuke, 2, 4. Orain, grafikoa egiterakoan, ezin dugu zuzena erabili, izan bezala, horrela bezalako zerbait agertu bazagoelako, kurba bezalako bat, eta hemen horrelako zerbait. Geratzen duelako. Eta azkenik ja, zatirik errezenak, nola kotxea hortik aurrera geldirik geratzen diren hor, lortzen dugu magarra zuzen bat, beti geratzen direlako, beti geratzen direlako 5 metroko distantzian, eta aldiz honetan, beti geratzen delako 4 metroko distantzian. Horrelako zerbait egingo genuke, bale? Ez dago guztiz ondo eginda, baina hemen grafikoki azaltzen dira pizkatxo bat gauza, Ondoren, hemen ez gaude oso ziur, grafiko hauek erabiltzen, irudia erabiltzen, guztia erabiltzen, kapazak izan barko ginateke, ziurtasun maila esateko, gauza batzuetaz oso ziur egon gaude, beste batzuetaz ez oso ziur gaude, ez gaude oso ziur, horrelako gauzak erabili beharko genituzke.